Maitasunaren egunean maitasunaz eztabaidatuko dugu. Lau gazte batu ditugu maitasun erromantikoaren inguruan hausnartzeko. Bikotekide baten maitasuna beharrezkoa da bizitzan guztiz beteta sentitzeko. Ke guai! Hau da Lana del Reyen abesti bat, eta itzulin Josue baino ez dago ondo. Afektua edo maitasuna denok behar dugun gauza dela, ez? Jaiotzen geanetik, daukeu gure ama aita o familia maitasune, geho lagunen maitasune, geho bikotekidena, bale. Baina horrek ez du esan ez zure bizitza ez daula kompletauta, ez? Eta badau jende asko bakarrik oso ondo dauena. Adibidez, nik hau pentsetan dauen 11 urtekin, eta 11 urtekin ze kristo behar dozu bikote bat eukitzea, behar dozu ez dakitz voleibolian jolastia edo ze. Egia da nik uste dut gizarte honetan guztia dagoela bikoteentzako moldatuta edo eginda, eta ematen du bikote bat ez baldin baduzu, ez zarela guztiz zoriontsu izango. Pertsona egokiak bizitzako arlo guztietan bete behar zaitu. Gustuak, afizioak, planak. Nire ustez ez, baina nire ustez gauza bat, ez dago pertsona egoki bat. Esan nahi dut, bikote bat irautzen duna, ez duna irauten igualzait, ez da pertsona egoki bat, da zure bizitzako momentu baten konektatzen dezula norbaitekin, eta pertsona horrekin egoten zea, ez? Aldezan bizi guztirako, o ez? Pertsona egokiari ez zaio gustatuko zuri gustatzen jatzun dena. Euki bihotzue, interes komun batzuk edo zehosari, lagunak izan biesari. Zure bikotea, zure lagunik onena, zure identikoa da, nik uste dut ezetz. Hori da pixka bat egoista, eta pixka bat azkenian kanzinua. Euki ditzazkegu afizio ezberdinak, baina elkarrekin gustura baldin bagaude eta ondo bagaude eta elkarri ondo egiten baldin badiogu, nik uste dut ez dela beharrezkoa. Maite minuta zaudenean normala da jeloskorra izatea. Normala da bai, baino ez dago ondo. Zu sarreratik ezin zare jeloskor izan, zaila zabitz kondizionetan beste pertsona, eta holako gauzak ez ditugu gura. Jendeak esaten duenen adibidez, jeloskortasuna toksikoa da, ez. Toksikoa da jarrera. Jeloskorra izatea, jeloskortasuna sentitzea ez da toksikoa, hori emozio natural bat da. Horrek ez du esan nahi, ez daudela gauza gaizki, hau da, egon daitezke esperientzia txarrak, egon daitezke inseguritateak, balorea, kultura, bila gauza. Baina emozioa berez ez da toksikoa. Eta toksikoa da nik esaten badio nire bikoteai, ez, nesko horrekin ez hitzegin, hoi toksikoa da. Baina nik jeloskorra sentitzea ez da toksikoa. Eta hau esaten dez, adibidez batzutan, dekonstrukzio prozesu bat emalin bagare edola, eta derrepente sartzen zaigu inseguritate bat eta jeloskorra jartzen geha. Karo, zuk egiten dezuna da, ez, hau toksikoa da, nik hau ezin dut sentitu, eta orduan hori ukatu egiten dut, erreprimitu egiten dut, eta orduan emozio hori ez alantzen. Ez da modu osasuntsu baten aurrera ematen. Orduan inbar dena da, ni jeloskor sentitu naiz, ez da zer pasatzen. Guazen itzeitea, guazen komentatzea, ni hola sentitu naiz, eta hau sentitu eta hau pasautza, eta ez dakitze, eta orduan emozio hori erregulatu egiten da modu osasuntsu baten. Maite minuta bat zaude, ezin zaizu beste pertsona bat gustatu. Bueno, utzi esatia mesedez zer dan maite minuta egotia, ez dau liburu bat, ez da instrukzio batzuk utzi bakian. Ja, bale, en plan, jeloskorrismoekin eta holako gauzekin. Daz modelo ezberdinak, daz harreman desberdinak pertsona bakoitzan mundua da, nire maitasuna ez da zure maitasuna baitxea. Eta igual nire maitasuna da gure maitasuna. Orduan, hau nun dau idatzita, papel honetaz aparte, hau berdin jat. Beste gauza da, maite balin bazaitu, aian ez ditula zuek adostu dituzuen akorde horiek hautsiko, ez? Ez dizu adarra jarriko, maite ditulako, bale. Baina ez du esan nahi, ez duela atrakzioa sentituko, ez duela maitasuna beste batengatik sentituko, hori gauza natural bat da. Nire bikotekidearekin ez daukat sekreturik. Nik uste dut hori azkenan oso subjetiba dela, ze pertsona bakoitzak da den bezalakoa, eta nik agian sekretuak ez dizkiot ez nire bikotari, ez nire lagunei, ez nire gurasoi kontatzen. Baina badagoela, como sekretuak baditugu, ez gea bikote ona, ez? Edo bikotea garenez, dena kontatu bat dugu, ez? Eta ez, nik uste gure bururako edo gure gauzetarako tokiare utzi bat dela, zera, bikote erlazioan edo. Zuke inkluso dauzkezu sekretuk zure buruak. Zure buruai sekretuak gordetzen dizkiozu, zedare gauza batzuk errepermitu egiten dituzula eta zure inkontzientean gordetzen dituzu. Orduan, nola ez dituzu bestekin sekretuak izango, imposible, hori hasteko. Sekretuak izatea, ez du esan nahi ez dagoela konfiantza. Hori izan nahi du, bakoitza gara behar batzuk eta adierazteko modu bat, ez? Oso ezberdinak gara eta asko haserretzen gara. Kontrako poloek elkarrera ekartzen dute. Hautela. Izan biesare berdinak, guztiz ezberdinak ez, eta asko haserretzen basarie, normalian ez da seinale positibo bat. Ni ez naz detektibia, baina igual zure bikotiakin egoten basare txilixoka egun osua, igual maitesari eta ez dakitzuen nola espresau,
baina zehose dau itxeko. Harreman modelo idealian asarriak badaz, baina violentziarik ez dago. Nik uste dut, bi pertsonak asko haserretzen balin badie, ez da kontrakoa dielako. Da, ez daulako komunikazio egoki bat. Hau da, bakoitza, komunikazio hortan dago barrera bat. Eta orduan bakoitza bere posizio mantentzen da. Eta barrera hori balin badago, nik ezin dut beste pertsona ulertu. Orduan igual, naiz eta oso diferentek izan, beste pertsonak azaltzen balin bai, komunikazio emozional egoki bat ematen balin bai, eta da, ni hola sentitzen naiz, nahi hau pasau zait, nahi tal. Orduan, ni bauket aukera pertsona hori ulertzeko, empatia balin bauket, ez? Ere bai, parejatan askotan pasatzeala, diferente komplementatu iten diela, baina diferentek arlo emozional baten, ez pentsamendutan, diferentea da. Adibidez, ni balin naiz pertsona bat, kanporako edo urduri edola, askotan bilatzen dut justo kontrakoa. Hori da, burua hola funtzionatzen duelako. Kontrakoa gara, oso ondo eramakon gara, haserre gaudenean haserretuko gara, baina zein ondo gaudenean, ez? Eta hori da pizkat, nik uste dut pizkat peligroso. Eta gira ere bai txikitan askotan, ez, eskolan eta ikusten da, igual, mutil batek neska bat jotzen dut, eski hori da gustatzen... Oskera se pelean, se desean. Eta ez, noski ez. Benetan maite bat nau aldatuko da. India honen inguruan, 35 pelikula, danak die espantosuak. Jendia ez da aldatzen, normalian. Edo aldatzen da okerrera, edo aldatzen da denboraldi bat eta gero berrio itzultzen da. Eta nik ez dut inor kondena honai, baina ez jarri baldintza bete behar moduan, zure bikotean, no eske aldatu inbiozu edo bestela ez nau posik. Ez basaz posik, ez egon. Baina ez egon, norbait aldatzeko goguekin. Ze ez da zure asuntua, barkatu esatia, baina bere arazoa da eta ez zeuria. Zure arazoa zer da, beste pertsona. Kontu zaila da, ze mundu guztik aldatzen du, mundu guztik aldatu leike, termino batzutan baino, bai. Zu pertsona batekin ez balin batzea ondo portatzen, horrek esan nahi du ez zela bere ongizatea bilatzen ari. Orduan ez da aldatze kontu baizik eta ezagola maitasuna, ez? Ez balin badago askatasun bat, ez balin badago konpartitzen den zerbait, hor ez da ezer aldatu behar, horrek esan nahi du hor ezagola maitasun bat. Askotan joera degula gehien bat emakumeek, adibidez, bikote bat bilatzen dugunean edo, bere psikologo izango bagina bezala, saiatzen garela pertsona hori aldatzen. Total, da gure egiten dugu pixkat ama utzi, eta neska laguna hartzen du paper hori gure salbatzaile papera, ez? Maitasuna guztiarekin aldu. Ez maiti. Maitasuna zer da? Jainkoa edolako txotzen, en plan... Bueno, nire ama dibortziau da 3 aldiz, nion dionez, baino eman denbora. Maitasuna bai, baina maitasuna termina oso generalian. Zure bikotearekiko maitasuna oso politxa, zurekiko maitasuna oso politxa, landareekiko maitasuna. Oso politxa da maitasuna esperimentatzia plano general baten. Baina mesedez ez jarri zuen burua, arriskuan, edo egoera olako makal baten, bikote baten gaitxik, ze bikotiak daz hola, eta gainera ez dozu behar bapez, egon ondo, zeu, eta gero ja, zuk maitasuna daukotzu, ja etorriko da, edo ez, hasi inporta da. Pertsona normalak gea eta ezin dugu denak. Beste gauza da, egoera zail baten aurren maitasunak laguntzen dula, ez? Pertsona bat horre izatea, segurtasuna ematen zuna, babesa ematen zuna, maitasuna o afektua ematen zuna, beti lagunduko du. Baina denakin aldu, eske ezerrek ezin dugu danakin. Gaztea.